ekitaldia iruditu zait oso aproposa, batez ere jendea kontzientzatzeko trafiko istripuei buruz. Ba, iruditu zait oso beharrezkoa dela eta bueno, oso informatiboa dela. Eta batzuetan hau egitea pues, eskolan eta bidena pues, oso ondo etortzen da eta oso lagungarria da. Ba, ni uste dut etorkizun batean karneta izaterakoan eragin handia izango duela, zen azken finean ba, mentalizatzen laguntzen dizu honelako ekitaldiek. Batez ere gogoan dauka duela 15 urte, garai hontan, martxoan izan zen gainera, Sagardotegi garaia, ba, bost gaztetxo 19 urtekoak, parranda baten ostean, kotxe hartu, eta etxe eruntz joazten, eta horre zikuñako altueran, kotxea junitzitzaien, eta zuet baten kontratalka egin zuten. Horren ondori izan zen bi hildako, eta bi zauritu larri. Kontatu duen historia gazteena iruditu zait oso gogorra. Batez ere, bueno, ni bai eta gaztea naizelako eta festan ateratzen naizelako eta batzutan kotxez bueltatzen naiz nire lagunekin eta kontziente gehiago izateko. Bizitza beste modu batean ikustea. Oso azkenean da zure bai jokase lagun bat o zure familiako bat ba, gaizki pasatzea eta zu azkenean bai gaizki pasatzen duzu. Aberba, badakizu zeintzuk dira trafiko istripu gehienen atzean dauden kausak? Alkola, bai, ondo? Droga. Baita ere? Berga? Logeatzea. Oso, ondo? Oso inmersiboa dela, ere guk participatzea hemen ba oso beharrezkoa dela eta atentzio gehiago jartzeko. Esan dezakedan gauza da, ba, jende guztiak kontziente izatea. Ze minitezu azkenean zure buruai, eta bai zure ingurukoei.